Bueno, datuak hor daude. Den artean batuta, ba, erral komunikabide medio edo haundien parean egon gaitezke, euskal edabide guztiak hartuta. Berria hor dago, Argia hor dago, Hamaika Telebista hor dago, Goiena edabidea hor dago, jakina badagola eskaera eta badagola konsumoa. Ez dela gu nahiko genuen mailakoa, ba, beti nahiko genuke gehiago ustut hortan ibili garen guztio, ez da? Baina nik ustut azken 20 urteotan egin den bidea handia izan dela. Iritsi da Euskal Presa bada referentzia bat, euskaldunontzako. Ez bakarrik euskaldunontzako, zeinote kapaza da erabiteko politiketan, kapaza da markatzeko agenda batzuk eta kapaza da erakartzeko bueno, ba, politikarien interes ere bai, eta hor ikusten da eragina badula eta ere egiten dula, eta zeinot eskaera badagola, ez dago zalantzarik, eta nik uste eskaintza duina baino gehiago dela, baina oraindik hobetu daitekeela jakina, eta iritsi batez ere iritsi behar dela publiko mota berri eta bizkate hor landin behar dela.